Probabilitateko ariketa hau egiteko egingo duguna lehenengo eta behin izango da zuhaitz diagrama. Eta horretarako buruketa irakurri behar dugu. Bueno, esaten du buruketak. Kutxa batean bola gorri bat eta bola urdin bat daude. Kutxatik bi bola atera dira, jarraian asaltzen den eran. Bola bat atera da eta bigarrena atera aurretik ateratako lehenengo bola kutxara itzuli da. Eta gainera kolore bereko beste bola bat gehitu da. Bueno, orduan, zuhaitz diagrama egiten hasteko lehenengo eta behin jarriko dugu lehenengo bola ateratzerakoan ditugun aukerak. Bueno, eta konkretuki hemen bi aukera besterik ez daukaguz. Gorria eta urdina. Bueno, orduan, hasieran bola gorria eta bola urdina besterik ez dagoenez, bakoitzaren probabilitatea izan behar da bat zati bi. Bueno, zer gertatzen da lehenengoa gorria izan bada? Buruketak esaten duen bezala, bigarrena atera baino lehenago, bola gorria kutxara itzuliko genduan. Baina itzulitzerakoan, gorria dan beste bola bat sartzen dugu. Kolore bereko beste bola bat gehitu egiten dugu. Horrek esan nahi du bigarren bola atera aurretik izango ditugula ez bi bola, baizik eta 3. Bat urdina eta bi gorri. Horrek esan nahi du bigarren bola ateratzerakoan, bi aukera izango ditu dala, gorria eta urdina, baina bigarrena gorria izatearen probabilitatea izan behar da bi eren eta urdina izatearena erena. Bai? Zer gertatuko litzateke lehenengoa urdina izango baritz? Bigarrena atera baino lehenago urdina itzuli egin behar dugu kutxara, baina itzuli egiten dugu kolore bereko beste bola batekin. Hau da, itzultzen ditugu bi urdin. Horrek esan nahi du, izango ditugula kutxan gorri bat eta bi urdin. Beraz, probabilitateak izango dira gorria ateratzearen probabilitatea bat zati 3 eta urdina ateratzearena 2 eren. Eta, osatu dugu zuhaitz diagrama, orain erantzungo ditugu buruketaren galderak. Lehenengo galdera, esaten du. Kalkula ezazu ateratako bigarren bola gorria izateko probabilitatea baldin eta ateratako lehenengo bola urdina izan bada. Orduan hemen ikusten duzuen bezala eskatzen digute baldintzapeko probabilitate baten kalkulua. Baldintza izango litzateke lehenengo bola urdina izan dela, hau da guk badakiguna, eta kalkulatu behar duguna da orduan ze probabilitate dagoen bigarrena gorria izateko. Orduan, lehenengo galderan eskatzen digutena da bigarren bola gorria izatearen probabilitatea jakinik lehenengoa urdina izan dela. Begira, probabilitate hau zuzenean zuhaitz diagraman ikusi dezakegu. Esaten badidate nik badakidala lehenengoa urdina izan dela, horrek esan nahi du hemendik abiatu behar nazela. Eta orduan, hemendik abiatzen nazenean zein da bigarrena gorria izatearen probabilitatea? Bat zati 3. Zuzenean, bat zati 3 erantzun dezakegu. Bigarren galdera. Bigarren galderan esaten du, kalkula ezazu ateratako bigarren bola urdina izateko probabilitatea. Orduan, kalkulatu behar dugu bigarren bola urdina izateko probabilitatea. Zeintzuk dira baldintza hau edo ezaugarri hau betetzen dituzten aukerak. Alde batetik hau, lehenengoa gorria izan eta bigarrena urdina, eta beste alde batetik hemen daukagun hau. Hau da, biak urdinak izatea. Orduan, eskatzen digutenez bigarrena urdina izatearen probabilitate osoa, egin behar duguna da, bi bide hauen arteko probabilitatea kalkulatu eta gero gehitu. Beraz, egin behar duguna da. Lehenengoa gorria izatearen probabilitatea eta bigarrena urdina izatearen probabilitatea gehi, lehenengoa urdina eta bigarrena ere urdina izatearen probabilitatea. Orduan, izango litzateke bat zati 2 bider bat zati 3, gehi bat zati 2 bider 2 zati 3. Eta honek ematen du 3/6 edo erdia. Eta bagoaz azkenengo galderagaz. Esaten du, bigarren bola urdina izan bada, ze probabilitate dago ateratako lehenengo bola gorria izateko? Hau ere baldintzapeko probabilitate bat izango litzateke. Hemen eskatzen digutena da, momentu bat, lehenengo bola gorria izateko probabilitatea jakinik bigarren bola urdina izan dela. Orduan hemen dugu baldintzapeko probabilitatea. Zer gertatzen da, hemen ezin dugula probabilitate honen balioa zuzenean zuhaitz diagraman ikusi.
lehenengo galderan egin dugun bezala. Zergaitik, ze baldintza, ematen diguten baldintza, bigarren bolari buruz hitz egiten du. Bai? Orduan, baldintza izango litzateke bigarren bola urdina izatea. Orduan, baldintza esan dezakegu zuhaitz diagramaren atzetik datorrela. Bai? Orduan, non kokatzenaz, hemen edo hemen. Bueno, ezin dut hori erabaki. Zer da egin behar dutena? Baldintzapeko probabilitatearen formula erabili behar dut kasu honetan. Eta formula hau izango litzateke, zenbakitzailean bien arteko ebaketa, hau da, lehenengo bola gorria atera eta bigarrena urdina, eta zati izendatzailean jarriko dugu baldintzaren probabilitatea. Hau da, bigarren bola urdina izatearen probabilitatea. Eta bueno, orain hemen egin behar duguna da ordezkatu balioak. Lehenengoa gorria eta bigarrena urdina izatearen probabilitatea izango litzateke 1/2 bider 1/3. Eta bigarrena urdina izatearen probabilitate osoa aurreko atalean kalkulatuta genduan da 1/2. Orduan, zatiketa honek ematen du 1/3. Eta bukatu dugu ariketa.